Bueno, aki humouan feminismoak urte asko daroia zaintziari buruz berbaitzen, zaintzian garrantzien kontura berbaitzen, zaintzien garrantzien kontura eta zaintzien ardurien desorekien kontura. Ze, bueno, historizan ziar eta baitza gaur egun be, zaintzien pixu hori edo ardura hori emakumiengan, ondata dago batez be. Gaur egungo sistemiak ez da bela lehen ezten bizitza ez pertsonak. Kontrara, gaur egungo sistemien lehentasuna dela kapitala eta irabazizak. Biharrexana daukaguna danok, eta petza dut gaur egunean ondinoko zozer despektibo modura ulertzen dela, zozer pixoduna. Nire zaintzia atzanean zozer da biharreskua pertsonien, ez da? Bueno, niri zaintzik esaten hau bardin da pertsonixan, bardin da animalizia, bardin da landarak, bardin da itxasua, bizi dagoen guztia eta gu, hori da, gu partegarin guzti hori, horren biharrezanak ikustia eta erantzun integrala emonalizatia. Zaintza itxik berbatzen dugunean, ez da zaintza eredu bat danontzako, hori ez da bideragarria, ez? Aniztasun bateri eta biharrixanak oso ezberdinak dira, ezta? Bai haurtzaruan, bai zartzaruan eta tarte horretan be bai, ez? Danok aldo eduki momentu baten zaintza biharrixana, nahiz eta ez izan ez aurra, ez zarra, ezta? Danok egoera zaurgarri baten algara topa, momentu jakin baten zaintzaile rola asko aldatu da be bai, ez? Emakumeak bere gain, emakumeok geurik gain eukiogu pixu hori, baina eske emakumeokon oso rol ezberdina daukauz, ez? Osea, daukau rol produktibo bat, reproduktibo bat, eta bueno, superwoman bezkara. Eske gure gain dandana ezin jogu hartu. Zaharretxean esaten dugu zaurgarritzasun horretan gehien zainduak izan behar dirazenak, umiak eta zarrak eta gaixuak hartzen dugu. Baina gau, bai? Betu ez dako gatazkat daukagu zen geu, bestiek ez gaitu zelako zaintzen, edo guk ez dugulako zaintzen, edo ez da bakarri zaintza hori, da zaintza emozionala, zema gauza pasaten jakuz, eta non hor bihar dugu kontatzeko, esateko entzungo gaitu zena. Zemat eskatu behar dugulako, demon behar dugulako, eta gero, zaten da bena interdisciplinarra, osea, danok azken baten, zilurrak ez badagondo, gure jatek uste egongo ondo, gure ez dakiz, en fin, danok daukagula dependentzi hori, eta astutzen jakula, autonomo gari lakuan, ez gara autonomoak. Bai, gu biharrera, nahi gaitxu ez amak, baina biharrien be bai. Da hori da, zinezku da. Gaur nola kartzen dituz gero redukzioiak eta eszedentziak eta norek bizetatik gehiengoak, de hecho, 180 emakumiak. Pentsa dugu baietz, urtengo dugula eta askatuta, haure, hartu motxeli eta sartu gozak ez duen dira. Azken baten, danut daukauzela proiektuak. Eta gizonak betidanik eukidabe asko sargizao kanpoko proiektua. Eta naizak, eta izialdizia. Eta hori asko zeindu izan dabe. Nik ikusten dutena behintzat askoz begeitzau. Eta emakumio barrit multitarea horretan, etxian egon dabe, baladori pintxezasun bitxartin, umi aristak izertzezau, jateko izak izert. Eta soltata be, nik ez dakizu pasaten jatzuen. Baina nik soltadote zen lape honenoko atxenoten bueltak, eta. Ez dugu respetaten umien zaintzia, ez dugu respetaten geure zaintzia, geu ondo egotia, ez dugu autozaintza, ez dugu respetaten. Ez dugu respetaten agozizen tranquilidadia eta zaintzia, ez dugu bai. Zakresiz handizen, ez dugu zaintzen lurra, ez dugu zaintzen ez ebez. Biharrixana zaintzia kresizan dago, geroz eta biharrixan gehiago daukauzelako, eta honek eskatzen dago erantzun potente bat, apustu potente bat eskatzen dago, eraldaketa bat eskatzen dago, ezta? Biharrixanak geroz eta handia dira, eta horreri erantzun bat emon behar dut hau, bai ala bai, ze bestelan gaixotzen doiak gizartia, baina emon behar dut hau ondo, eta horrek eskatzen ditu esfortzu handi batzuk. Administrazioen aldetik be bai, ez hor, osasунgintzan, gizarte zerbitzuak, ongizate estatu baten
hainkak. Horrek egon berdira ondo armata. Sartzarua estigmatizata dago. Produktibidadia da, Galtzen bakarrik duzunean, estimata, orduan. Nagozi batek ez dau produzioten, hori da umie mogura, umia pe egongo basirin kongela eta jasoten dizenatik 18 urte uki artean, dara egongo ziren pozik. Hau borroka historiko bat izan da, eta izango da, ondinoko, emakumeen eskubideen alde borrokatzeko, gizarte despareko neri aurre itxeko, eta pertsonak bizizak eta zaintzia bera, erdizan daukon herria lortu ahal izateko, ez?